Ibrahim, Ibrahim, Ismail. Estiralian, Cimurinek, Ibrahim, Ibrahim, Ismail. Kalaikosan, zegosan, zengosan dira. Hegazti bat dela. Alegia denik eta hegaztirik honetaz gain, orainaren oin eta atzazkadak dituela, atzetik segika dituen etxaiei ardiak botatzeko baliatzen zen. Batzutan bai, batzutan lortzen du ardiak horrek. Haizeak ondarra banatu eta agerian utzi dituelako edo arrautza mordo bat, orain dela mende asko idatzitako bezkerik katan. E con falsos ous si esponse en la arena, e garda de los cels, et esmen una estela que s'apela Bilbo, que a parts de mar izar hori ikusten ez badu, ostrukak ez duela bat ere arrautzik jartzen. Eta norbait hori maskara eta marra kendu eta gero, Claudia Schiffer zuertatuko balitz. Lase sentitzen dira, Igandean ostruka bat ikusi zuen leiotik, Ibrahim Galik Ismailok eta bai Zamarketan 10.000 milioi berdin 200.000 milioi. Eta 200.000 milioiekin baietz euskara salbatu. Zeren txapelketa bat egingo baiken duke Euskal Telebistan, futbol partido baten deskansuan. Milioi bat euskara ikasten duten dagoeneko 200.000 pertsonitzat. Eta seguro horrela euskara gorakada handia izango zuela. Eta gainera ni 200.000 milioi horien ikusten balasai biziko nintzateke egin behar dena egin izanak ematen duen soseguarekin. Labur, neure burua Parisen ikusiz hain lotuta lote, otoin izun zerua zehatz adieraziz, gizon baino nahiago nukela txolarre. Ostruka eizerako kantua. Egoekin txan-txan esaten duzun horrek, meloien bihotza jaten duzun horrek, emaidazu zure lumetako bat. Peter Pan, que es el amor, y Campanilla, su princesa. Golfio busca en vano el secreto de su mano y Campanilla llora al pie del árbol extraviado. ¿A dónde las sirenas y a dónde los enanos? Eta bedari eratik ere jaiotergaz burbiltzen naiz. Hortxe daude panaderiko argia, kaltzartekoak, jartzanekoak eta baraztikoak. Eta gelditu gabe, joaten naiz jalean gora, betariraino, hain zuzen ere, okindegiraino. Zeren zizurpila eskolara joaten hasi nintzenetik, pandeletxe baten sarian izaten baitut egunero.